Gazteen eta politikaren arteko harremanak dira aztergai zenbaki honetan. Politika nola ulertzen duten, parte hartzeko moduak, krisi politiko eta soziala nola bizi duten. Batetik, EHUko parte hartuz ikerketa taldeko 6 kideek egin duten ikerketa baten emaitzak datoz. Horrekin batera, gazteei eman diegu hitza, Aitan Agirre, egiko kidea, Inigo Etxezarreta, LGTBIQ+ mugimenduko kidea, Izar Hernando Ernaiko bosteramailea, Unai Martinez GKS-ko kidea eta Naiara Rodriguez mugimendu feministako kidea bildu ditugu Ander Barandiranek gidatutako mainguruan. Eta bestalde, belaunaldi berriek garai postmoderno hauetan bizi dituzten krisiak ikuspuntu soziologiko, historiko, filosofiko batetik aztertu ditu Andoni Olariagak. Hoi bezala, Maialen Akizu, Jaime Altuna eta Inigo Martinez Peña ditugu egunen gurpilean sailean. Eta zenbaki eisteko, kontrazaldean Unai Iturriagak jakinentzat egin duen azken irudia. Mila esker, Unai.